Lagunak, prest berriz magia ikasteko? Ongi etorriak berriz nire txoko magikora, non astero ikasten dugu magia. Beira ze politia gaur deguna. Horretzen zarete pasaren astean urko egin geniona, bai, bisoken artean bolatxo bat zegoen, eta ies egin zuen korapilo bat egin eta gero. Beno, gaur azaldu dingo dugu, baina begira zerresa. Bakarrik bi elementu behar ditugu. Lehenengoa, bolatxoa, bai? Ez da berrezko bolatxo plastikozko izatea, nire bezala, egurrezko izan alda, heldu bati eskatzen diogu. Eta zulotxoa egitea, eta jazta. Berdin du borobila, kuadratua, berdin du ze formakoa. Beraz, hor usten dugu bolatxoa, eta bolatxoa, aparte, baita bi sokatxo erabiltzen ditugu. Bi sokak garrantzitsuak dira berdinak izatea. Gero ikusiko duzute zergatik. Beraz, prestakuntza, txikia, bizkorra eta erraza. Lehena, sokak hartzen ditugu eta biak erditik tolesten ditugu horrela. Ikusten? Eta orain dator prestakuntza. Bolatxo hartu eta sokaren erdia zulotxotik sartzen dugu. Horrela eta bestaldetik ateratzea. Ikusten? Orain, beste erdia hartu eta honen erditik pasa egiten dugu. Horrela. Ikusten? Zerreza? Orain pixka tiro egin fuerte eta bi muturrak sartu egiten dira barnean. Beraz, simplea, erraza. Eta jendearentzako efektu optikoa da eta ematen du bisoken artean dago dela sartua bolatxoa. Orain tiro egin alda hemendik, kontuz, baina tiro egin alda, zeren presioan daude bierdiak eta ezin dira atera. Beraz, orain berdin digu, urkorik galdetzen digu kasu honetan, ze bisoka nahi dituen, berdin du zeintzuk esaten duten, eta korapiloa egiten dugu. Horrela. Garrantzitsua da korapilo egin eta gero berriz lehen geunden sokak hartzea. Horrela. Beraz, hartzen ditugu sokak ongi, ez nik bezala orain, bai, ikusten, batzutan liatu egin algara, eta hor hartzen ditugu eta bakarrik tiro egin behar da, bekoetatik hau da, korapiloa ez dutenetatik. Tiro egin, eta bolatxoa irten egingo da, eta korapiloa geratu egingo da. Zergatik, lehen genuen korapiloa bi sokak elkartu dituelako. Orduan, orain bai, dirudi hemen bola zegoela, orain dagoen bezala, eman aldiogu bai bolatxoa bai sokak pertsonari erakutsi aldizkiogu, eta normal esaten diogu eskerrik asko eta joatea. Beraz, oroitu, bi sokak, bat barnetik erdialdearen erditik, sartu, tira eta fin. Eskerrik asko lagunok, urrengo astera arte. Banoa. Agur!